Baina 50 urte nituen, orduan bete nituen 20 urte. Herri honetara etorri nintzen 17-18 urtekin, ni bere Azpeitiarra naiz. Karo, hilabete hortan ere gauza asko gertatu ziren. Zerre hori hil baino lehenago, horri izan zen Otaegi, horri izan ziren txiki, Otaegi Azpeitiarra zen baita ere. Gu behintzat ni bizi izan nuen inguruak genekigun aldaketa handirik etzala ongo, eta igual alrebez ere bai. Horre ongo ziren mugimenduak gauza zuritzeko eta tapatuko zituztela etorriko zen errepresioa eta bar. Posik, amorrua, porque teoriz ohean hiltzelako. Baina hola bizi izan genuen, ospatu genuen, baina ospakizun guk berezia genuen, ospakizun esan ez, ja demora guztian preparatu inbergea. Hau ez da hemen bukatu, eta igual hau da gure momentua esateko honei bultzada bat eman bertzaio, herri mugimenduai. Eta gauza askotan gertatzen den bezala, zenen kontra gauden erresa da, eta gero garaiak pentsatzen badezu badaukezula ueko bat sortzeko, nola sortu, zet sortu, eta lehen denok frankismoaren kontra ginen, baina denon hortan oso jende desberdina ginen, baita ere. Eta gu guztien genuen, denbora gogorrak etorriko ziela, ez hainbeste baita ere errepresioen aldetik, baina baita ere geure artean edo ezker mugimenduak nola hasi sortzen guk garai hartan oin lotza bezala ematen duena batzuei mundu berri bat eraikitzen hasteko. Eta 77an, karo, 77-18 arrenteiak oso ondo daki zer bizi izan zen. Herriko batzarrak, amnistia, poliziek intzuen zarrazki horiek, eta abar. Orduan, imaginatu zaitez, karo, Franco hilda gero, aldaketaren historiarekin, ez genuen denbora asko. Genuen errepresioare aurka egiteko, eta bitartean alba genuen, geure artean hitz egin, ze mundu, ze Euskal Herri, zer nola eraiki o zer eraiki.